Zamudio era joan zen nien, bakarri joan zen Eusebio edo joan zen... Dana, Dana, Laura, familia guztia. Bueno, Laura ez bostak. Laura barrerak eta ama. Dena joan zien dara. Baina, ba, solitzarrez, ba, osaba hil zen, eta antzadenez bere ala itxuri zien etxera. Etxera, da, bakontatu ben, etxera itxuri zien nian, ba, baserri hile, sartu zirela, ba, militarnoak edo ez dakit nortzu, eta duan, ba, lapurketa egin zuten, ba, itxi zuten geuzen artean, ba, lapurketa egin zutela, eta, bueno, ba, nekoa kalte sortu zutuzela. Eta gero, beste goze bat, kuriositate bezala, Larrako konbentoko joiak, ba, kopoiak, eukaristia egiteko kopoiak, eta baliozko joia guztiak, hemen baserrian, kortan egon ziren, burra, gerra ladaian, gordeta. Gordeta, eta hori ezagien topau. Ezagien topau, ezagien topau. Hori, gero gerra baituta gero, da, konbentua berriro eskuratu zutenean Carmen Larrak, ba, eraman zuten. Habak esan zuen, behien hankapian egin zutela zula handi bat, eta kutsa batetan horrek ontzien da gordeta. Kortan.